Edan ezazunik zer magikoa. Zer mundu zaure? Ba, egia esan, asko zoretu sentitzen naiz, ez dut inungo gini sentitzen. Horren nik zaitezen dut egin bezera. Ja, korrika ere egin dezan, egigarria! Esan ez tekoa. Eta hori edo guztia, ikusten duzuen bilatio korria? Bai! Zaila zaitez harria txatxo. Hori ez esan da. Aurrera, zaila zaitez. Tira, probetagatik. Jaun Andreo, elizionen botiratxoa 1000 euro bestirik ez du balio. Edgar, tu nahi zemot balio duen, berma idazuz bi botiratxo. Lasai, guztiotza da horea, zuretza bi, hiru... Eta minatio korria? Gaga! Gaztizkoa da, eta gotera poetika. Bueno, baga esatu gara nindiru, erdi ez betetu eta erdi aldeetan. Itxar, ditu sortuzko hori? Agustua? Arria, zein eskutatu da, lakuetzen baduzu diruzatea zorretzat, edo bestera niretzat. Ados? Ados. Ja. Ezkerrando kasu. Ez guretzen edo guztia, guztia niretzat. Kasarra? Vale.
medikoan etxera sinistu araziko dio. Lehenekoa, pasatu. Mediku jauna, estilaretan behar egin nahi. Hankako zuela utzi dudala uste du. Ara esatu perina gota sanatu dueneko zari. Baina jauna, izura apurtu dudala. Zora apurtuta, zer jarengo duzu. Hemen hori nahi medikoa, hartuz perinek aki. Zuk esaten baduzu. Nola, Aspirina baten hartu dugu? Eso, munduko mediko erpetxeronekin ari zara. Txina, Amerika eta Bilboko eskolaretan ikasi dut. Errespetua, hartuz perinetan nore mesedez. Tira, nola bada zuko Horrekoa, pasarre. Mediku jauna, geroz eta gutxiago ikusten dituztenetara orain. Zu behar duzun aspirina da. Aspirina, baina arazo begitan dago. Begietan, zer jakingo duzu. Hemen hori nahi medikoak. Ea zer eta dena. Baina oso neska da, eta hibet dizitik gainera zu. Aizu, munduko mediko erpetxeronekin ari zara. Txina, Amerika eta Bilboko eskolaretan ikasi dut. Errespetua, hartuz perinetan nore mesedez. Tira, horrela bada soilak eman duzu zerreko benikatena. Ja. Hau betxatzen nuen baino horrezagoa izan da. Azkenengoari zide handiela sartuko dio. Hurrengoa, pasa aurrera. Zerotza da daukazu. Oso ondo zabe, jakiko dute, nahi tximikoa eta egon medikoa atzen egin doizkizu. Izo, atera ezazu engaina. Piraña. Ea, orain izan Pamplona. Nik ezaten nagoena, hau zara aterea. Ez ikusten zagun paparra, hau bat zerioa da. Hartu arnaza, bota arnaza. Hartu arnaza, bota arnaza. Hartu, bota. Sentitzen dut abertzatea baina oso gaizatasun grabea daukazu. Zukartia duzula ere esango nuke. Ireki haua. Izo! 52. Sentitzen dut ilzorian zaude. Ez da osatzeko modu. Beno, barbaran miratan zentragai berezi batek. Baina oso zendagai berezia da. Ongi datorri zendagai berezia, 20.000 mesedez. Aizu, munduko medikurik oskutzen arikin entzat, Txina, Amerika eta Bilboko eskolaretan ikasi dut. Baina, gizonian jarretu nahi baduzu. polizia naiz. Polizia? Bai, eta hemen ditut proba. Lapurtutako diru guztia lankido, eto zitezte.
Bidearen papera